Egun on denoi eta ongi etorri bertaratu zareten guztioi. Eta baita ere streaming bidez jarraitzen gaitu zuen hoi. Gaurko egun honetan, elkartu gaitu hemen 2020ko errenta kanpainako aurkezpena egiteko. Hemen nire ondoan, nire eskubitan, Iruin Eiarza daukazue, Ogasuneko zuzendari nagusia, eta nire ezkerretara Yolanda Dominguez, Zerga Kudeaketako zuzendari orde nagusia. Hasteko, esan nahiko nuke, 2020ko kanpaina eta ondorioz 2020ko urtea bi gai nagusiz baldintzatuta egon dela. Bat berebiziko garrantzi eduki duena, eta izan da COVID-19aren pandemia. Orain dela urtebete eta pare bat aste, munduko osasun agintaritzak halaxe aitortua zuena, eta horren ondorioz urte guztian eragina izan duena jarduera ekonomikoan eta gure egunerokotasunean. Eta horren ondorioz, bigarren arlo nagusia esan genezake izan dela Gipuzkoako Foru Aldunditikan hartu ditugun neurri fiskal guztiak, hain zuzen ere 12 foru dekretu arau hartu ditugu lehengo urte guztian, eta horiek ere nola ez eragina izango dute aurtengo kanpainan. Izan ere, neurri horien artean, saiatu ganera izan da kaltetuenei laguntzea neurri desberdinekin. Dena den, aurten, kanpaina normaltasun baten barrenean egiteko esperantza eta asmoa daukagu, egoera epidemiologiak horrela usten baldin badigu behintzat, baina printzipioz horrela daukagu aurre ikusita. Esan dudan bezala, 2019ko kanpaina, lehen urteko kanpaina, bi aldagai nagusi zituen, izan dugun kanpainarik telematikoena izan zen, COVID-19aren ondorioz, eta zentzu hortan bi aldaketa egin genituen, alde batetik gizarteari eta herritarrei patxara gehiago eta denbora gehiago emateko errenta kanpaina luzatu egin zen hilabetez, eta baita ere, bulegoak hasiera batean kanpaina bere datetan hasi genuen, eta errenta mekanizatua maiatzaren 13an ireki izan zen lehengo urtean. Beraz, gure helburua aurten izango litzateke lehengo urtean eduki genuen digitalizazio pauso horri eustea eta hartutako erabakiak mantentzea, benetan herritar batzuk seguruenik bide telematikoa lehenengoz ezagutu zuten eta bide hori jarraitzeko asmoa izango dute. Gure aldetik behintzat, baliabide danak jarriko ditugu horrela izan dadin. Hori horrela betetzeko, ezagutzen duzue, Zergabidea plataforma azpiegitura teknologikoa izango da gure tresna nagusia, punta-puntako tresna benetan ahaltsua, eta bideratuko duena, edo ahalbidetuko duena benetan nahi duen herritarrak aurkezpena egiteko aukera era telematikoan. Zergabidearen inguruan hiru gai nagusi aipatu nahiko genizueke. Lehenengoa, zerga administrazio bakarra gara estatu osoan, bakarra informazio fiskal guztia zergabidean eta daukaguna beraien herritarre guztientzako. Esan behar da baita ere, eredu guztien ehuneko 85 zergabidea plataformatik aurkeztu daitezkela momentu honetan. Eta egituraren eta plataformaren adjektiboa jarriko bagenitu, erraza, irrisgaria eta benetan aurkezteko oso intuitiboa da, Irunek ere aipatuko duen bezala, eta aurkezteko garaian bete behar fiskalak betetzeko eta aitorpenak aurkezteko iruditzen zaigu oso tresna baliotsua dela, bete behar fiskalak bete ditzaten gure aitortzaileek. Hori aitorpen guztietan, errentaren kasuan, bidaltzen dugun proposamena ikusi daiteke, baita ere proposamena aldatu edo onartu daiteke, baita ere aurreko urteetako aitorpenak ikus daitezke, informazio fiskal guztia, herritarrekiko dugun informazio fiskal guztia jaitsi daiteke, ordainketa eremuak ere aldatu daitezke, simulazioak egin daitezke, eta honekin esan nahi duguna da, benetan gure iritzi xumetik behintzat, saiatu gara azpiegitur teknologiko potente bat jartzen, errazten eta benetan bete behar fiskalak bete ditzaten era erraz batean. Horren ondorioz, plataforma honetan oinarriturik gure helburua lehen aipatu den bezala izango litzateke, lehengo urtean eman genuen pauso hori
digitalizazio eta telematiko pauso hori eustea aurten ere. Bigarren puntu bezala, aurrez aurreko arreta, aipatu izan dugu behin baino gehiago, gauza bat dela azpiegitura teknologiko potente bat edukitzea eta benetan ahalbidetzea herritar guztiei aitorpenak eta betegar fiskalak telematikoki bete ditzaten etxetik atera gabe, baina beste gauz bat da ere bai, gu administrazio publikoa izanik, badauzkagula kolektibo batzuk oraindik ere baloratzen dutenak aurrez aurreko arreta hori eta benetan zerbitzu profesionalizatu hori jasotzea. Digitalizazio bai, baina inor atzean utzi gabe. Eta zentzu horretan, teknologia berriak gure ikuspuntutik behintzat ez dira aukera bat, behar bada, eta zentzu horretan inbertsio potoloak egin ditugu iraganean, eta gure apustua benetan irmoa izango da zentzu horretan, eta aurrez aurreko kanpaina honetan, gure kasuan baita ere, 11 bulego edukiko ditugu, Gipuzkoan zehar, 9 herrietan, eta 120 pertsona aurrez aurreko arreta horretan bulegoetan sakabanatuta. Bai esan behar da, lehen urteko asebetetze inkesta kontutan edukiko bagenu, 10-tik 9 puntuak bat eman zigutela herritarrek, beraz horrek esan nahi du ondo gaudela, baina mantendu egin behar dugula. Hau, banakako zerbitzu bada, eta pertsona bakoitzari eskaini behar diogu ahalik eta zerbitzurik onena. Beste bereizgarritasun bat aurrez aurreko horretan, da 120 pertsona hauek gure pertsonal propioa direla. Horrek esan nahi du, ezagutza bat dutela, gure irizpideak ezagutzen dituztela, eta benetan, bi helburu nagusi lortzen ditugu horrekin. Alde batetik, kalitatezko zerbitzu hori mantentzea, ezagutzen dutelako etxeko egitura eta benetan fiskalitatea xuxen, eta bigarren helburu izango litzateke, iruzurraren aurkako lehia hortan, baita ere, gure profesionalak eta gure taldeak egiten dituzten aitorpen horiek, etortzen zaizkigu askoz ere txukunago eta ondo eginda. Beraz, horrek ere ematen digu eraginkortasun puntu bat etorkizunera begira eta lankarga izan dara hasieran, gero eraginkorragoak izateko aukera. Eta hirugarren puntu bezala emaitzak aipatu nahiko nituzke. Geroago Irunek sakonago esplikatuko dizkizuete, baina pare bat zifra ematearren, aurten egin ditugun aurreikuspenen arabera 282 milioi euro itzultzera egokituko zaizkie Gipuzkoako herritarrei, eta aldiz 273 milioi euro ordaintzera. Honek esan nahi du 18,9 milioi euroko saldo negatiboa izango dugula. Lehengo urtean baino, 39, ia 40 milioi euro okerrago. Esan dugun bezala, jarrera datu hauen oinarri nagusia lehengo urtean pandemiaren eragina izango litzateke alde batetik, eta bestetik baita ere pandemiari aurre egiteko guk hartu ditugun neurri fiskalak kolektibo desberdinekin. Tal y como estaba mencionando, sí trasladaros, independientemente de que con posterioridad Irune profundice más los datos de la campaña de la renta, las previsiones que tenemos, sí transmitiros que en principio esperamos devolver 292 millones de euros a los ciudadanos y las ciudadanas de Guipúzcoa y, por otro lado, 273 millones de euros a ingresar por parte de los ciudadanos. Esto supone un saldo neto de 18,9 millones de euros negativo, lo que supone una reducción en 40 millones de euros aproximadamente respecto a la campaña del 2019. Principalmente, esta variación negativa de 40 millones de euros subyace en dos circunstancias. Una, lógicamente, el COVID-19 y la pandemia del ejercicio anterior, que efectivamente ha afectado a la actividad económica y a la economía en general, y por otro lado, las medidas que hemos ido adoptando desde la Diputación Foral de Guipúzcoa con el objetivo de paliar esa disminución de la actividad e intentar sostener a determinados sectores de cara al futuro. Eta azkenik, nire partetik behintzat, bai aipatu nahiko genizkizueke egutegiaren nondik norakoak. Printzipioz bihar proposamenak ikusgai izango dira herritar guztientzat, baita ere bihar hasiko gara igortzen proposamenak herritar guztiei, apirilak 12an astelena autolikidazio proposamena onartzeko epea irekiko litzateke, osteguna apirilak 15 intraneteko errentaren hasiera izango litzateke, eta hurrengo egunean
Ostirala apirilak 16, mekanizatuko proposamena erreserbatzea. Hau da, hitzordua hartzeko eguna hasiko litzateke. Eta ondorengo astelenean, apirilak 19, errenta mekanizatuko gure bulogoko aipatu ditudan 11 bulogoien irekiera eta benetan mekanizatuko kanpaina hasiko litzateke. Hortik, ekainak 30 arte, edukiko genuke aurtengo errenta eta ondarearen kanpaina. Beraz, besterik gabe, Iruneri emango diot hitza, kanpainaren xehetasunak zehaztu dezan. Irune? Eskerrik asko, Jokin, egun on guztioi. Aurtengo errenta kanpainari dagokionean, lehengo urtekoarekin konparatuta berriro normalitatera itzuliko gara. Araudi aldetik, aurten ditugun aldaketak nagusiak ezagutzen dituzue, Jokinek esan duen bezala, azken hilabetetan COVID krisiari aurre egiteko hartu ditugun neurriak dira, eta neurri horien helburua pandemiak gehien kaltetatu dituenak babestea da. Neurri horietatik, aipatu ditzakegu adibidez, 12.000 eurotatik 14.000 eurotara igo dela aitorpena derrigorrean aurkezteko muga, baita ere aliberean neurriak hartu direla bi ordaintzaile dauden kasuetarako, eta bestalde, salbuetsita gelditzen direla Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioak eman dituen ezohiko COVID diru laguntzak. Beti bezala, aitorpena aurkezteko 3 modalitate desberdina daude, proposamenak, mekanizatua eta internet. Proposamenak aitorpen guztien 49% suposatzen dute, mekanizatua proposamen guztien 14% eta internet proposamen guztien 27%. Emaitzaren araberak, Jokinek aipatu egin du, baina aitorpe guztietatik 68% gutxi gora bera itzultzera ematen dute eta 32% ordaintzera. Eta Jokinek esan duen bezala, aurreikusten dugun saldo negatiboa, ia 19 milioikoa izango da, berak esan duen bezala, 2 arrazoiengatik. Pandemia izan duen eraginagatik, eta bestalde, ogasunak hartu dituen pandemia hori aurre egiteko neurrien eraginagatik. Orain hasiko gea pizka bat, aipatu ditudan 3 modalitate horien buruz pizka bat hitz egiten. Proposamenei dagokionean, aurten bidaliko ditugu 258, 334 proposamenak. Pasaden urtean, baina 620 gehiago dira, agian, ez gea asko hasi, baina egia da, nola lehen aipatu den bezala, muga igo dugunez, orduan hor eragina izan dugu, ez? 303.000 zergadunei eragiten dioten proposamen hauek, eta proposamen horietatik 75% itzultzera ematen dute, eta 35% ordaintzera. Nobedade txiki bat daukagu aurten, azkenengo 2 urteetan internet bidez onartu egin dituztenei, proposamena onartu egin dituztenei, eta lehen dabeziko aldiz aitorpena aurkeztuko dituztenei, proposamen guztia bidali ordez, bidaliko diogu kode bat. Interneten bidez proposamena ikusteko kode bat. Gero onartzeko interneten bidez edo telefono bidez egin dezakete. Gainerako zergadunek beti bezala jasoko dute informazio guztia, proposamen guztia, emaitza zehatzarekin eta kontzeptu zehatz guztiekin. Aldaketekin ere onartu daiteke proposamena, 6 gai honetako bat baldin bada aldaketa, eta hemen ditugu etxebizitza lokalen eta etxebizitza turistikoen alokairuen errendimenduak, alokairuen kenkaria, dohaintzen kenkaria eta sindikatu kuotaren kenkaria. Eta bestelako aldaketak baldin ditugu, zergabide plataformaren bidez egin behar dira, eta zergabide plataformaren bidez onartu egin beharko da aitorpena. Errenta mekanizatua, hemen Jokinek esan duen bezala, badago oraindik kolektibo batzuk aurrez aurreko arreta behar dutenak, eta horietarako pentsatuta daukagu aitorpen mekanizatua.
langile, berak esan duen bezala, langile propioarekin ematen den zerbitzua da, kalitatezko zerbitzua, eta bueno, mekanizatua egiteko hitzorduak ematen dira, bai telefonoz edo bai interneten bidez, eta hitzorduak hartzeko apirilatik 16tik aurrera egin daitezke, eta ekainaren 8 arte. Eta azkenik, aipatu dudan 3. modalitatea internet zan, ez? Pasaden urtean modalitate hau izan zen gehien hasi zena, 13% hasi zen, baina pertsona fisikoetan bakarri begiratzen baldin badegu hau, hazkunde hori igotzen da 60%ra. Aurten, Jokinek esan duen bezala, ez? Bultzatu edo mantenduen nahi dugu tendentzia hau, beti kontuan izanik, dagoela kolektibo bat oraindik ezin dutela edo ez dutela nahi interneten bidez egitea, baina bai gonbidatu nahi ditugu herritarrei guztiak interneten bidez aitorpena aurkeztera. Zergabidera sartu eta aitorpena aurkezteko klabe operatibo bat, BAC-Q edo ziurtagiri elektronikoa edo BAC-kodea behar da. BAC-kodea da sinpleena, lortzeko sinpleena, telematikoki lortzen da, etxetik mugitu gabe, eta lehen urtean eman genituen BAC-kodeak aurten ere operatiboak egongo dira. Behin zergabidera sartuta, proposamena deskargatu, aldatu edo aurkeztu dezakezu, aurreko aitorpenak berreskuratu daiteke baita ere, eta ogasunak zergadunei buruz daukagun informazio guztia kontsultatu daiteke baita ere. Ohiko aitorpenaren kasuan oso erraza da onartzea eta zergabidea erabiltzea, oso intuitiboa delako, baina laguntza behar izan ez gero, jakin dezazude gure webgunean egongo direla bideo batzuk, tutorial batzuk, eta baita gure telefono arreta zerbitzua prest dagoela zalantza guztiak argitzeko. Beraz, berriro esango dut, gonbidatzen ditugu herritarre guztiak interneten bidez aitorpena aurkeztera. Eta, bukatzeko, ondarearen gaineko zerga aipatzea nahiko nuke, kasu honetan ez dago araudi aldetik nobedaderik edo aldaketarik, zergabidaren bidez egin behar da edo aitorpena egin behar da kasu honetan, lehen esan dugun bezala, klabe operatiboa, BAC-Q kodea edo ziurtagiri elektronikoa edo BAC-kodea beharko genuke aitorpena egiteko. Eta aurrekusten ditugun datu batzuk, 7.900 aitorpenak espero ditugu zerga honetan, 7.527 euro bataz-besteko kopuruarekin, eta hau egiten du guztira aurreikustea bilduko dugula 59.500.000 euro zerga honetan. Eta orain Jolandarekin uzten zaituztet. Eskerrik asko Irune. Egunon. Langilei dagokienean aurten 200 pertsona inguru egongo dira lanean kanpaina honetan, bai presentzialki eta bai telefonoan, lehenengo arretan kontsulta sinplei erantzunea ematen edo bai bigarren arreta kontsulta konplexuei erantzuna ematen, eta bai diputatuak eta bai zuzendariak aipatu duten bezala, gure teknikariekin egingo dugu lan horiek. Hain zuzen, gure helburu nagusia da kalitatezko zerbitzua ematea, eta horren adierazle pasaden urteko zerbitzu kartako zenbait emaitza aipatuko ditut. 55.568 telefono dei jaso ziren pasaden urteko kanpainan, konsulta konplexuak edo eta bidalitako proposamenak aldatzeko, eta denak lehenengoan erantzun ziren 105 dei izan ezik. Proposamenen eta mekanizatuko aitorpenen itzulpenen epeari dagokionez, 2 egun baino lehenago itzuli zian, eta internetekoak 189,6 10 egunetan itzuli ziren. Ezin dugu ukatu aurreko urteko kanpainak proban jarri zuela ogasuneko lantaldea, eta orain esan dezakegu erantzuna oso ona izan zala. Eskertzekoak izan ziren lantalde guztiak, zailtasun erakutsi zuten jarrera eta konpromisoa,
eta aurten ere ziur gaude antzeko emaitza lortuko dugula zergadunari eskaintzen zaion zerbitzuaren kalitatearen ikuspegitik behintzat. Baina hori bai, pasaden urtean hasi genuen bidean jarraipena ematera dei egin nahiko nuke neuk ere, eta herritarrak animatu zergabidea ezagutu eta probatu. Hain zuzen, plataformoa, aipatu den bezala, erosoa, azkarra eta erabiltzeko erraza. Mila esker. Eskerrik asko, Jolanda, eskerrik asko, Irune. Nik amaitzeko azkenengo mezu bat euskaran ingurun, bai zeharka, bai da gure helburua baita ere, herritarrak animatzea euskaraz aitorpena eta gurekiko harremanak euskaraz egiteko. Zerga administrazio bezala uste dugu prest gaudela gure lankideak ere euskaraz arreta egiteko eta benetan laguntzeko hori ala izan dadin. Aurtengo leloa euskara aukeratu eta zerbitzu bikaina hartu, hau da, elegindo tu idioma, mejoramos el servicio. Badakizue erronka bezala jarri diogula geronen buruei 2023-rako 100.000 pertsonek, herritarrek euskaraz egiteko gure hartu emanak bereekiko. Beraz, mendikan igorri mezu bat euskaraz hartu eman hori sakontzeko, erakunde bezala prest gaude, eta erronka herritarrekiko hartu eman hortan pausok sendoak ematekoa. Beraz, hori izango litzateke gure azkenengo mezua. Eta honekin, amaitu dugu momentuz, guk esatea geneukana, prentsa horreko nahi buruz, eta bain, zuen txanda, galderen txandirekiko du. Bai, egun, nik galdera baduket. 2019 oso urte hona izan zen errenta kontuetan, eta 2020 oso berezia ikuspegi negatibotik, ez? Ez dakit 40 milioi horiek zenbataraino ikutzen duten diputazioaren gauzak egiteko ahalmena edo aurre ikusita zen duten, eta beraz horra nolabaiteko sarea edo babesa hartua zen duten, edo ze kolpe suposatuko du 40 milioi gutxiago eskuartean edukitzea horrek. Printzipioz, kaltea nabarmena da, azkenen pandemiaren kaltea hor dago, badakizue Gipuzkoan eustaten arabera barne produktu gordina 9,2 jetxi da, 9.000 langabetu gehiago dazkau Gipuzkoan, ertean ere badaude 11.000 bat inguru, beraz kaltea hor dago eta kaltea kontuetan izango da. Zentzu hortan, baina barmendu azkenengo urte hauetan egin den lana, ez? Eta egin den lana pixkat, erakundeak kaudimen ikuspuntutik sendo egoteko, zorpetze mailatik sendo egoteko, azkenengo urte hauetan zorpetze maila asko jetxi dugu. Orduan, lehengo iraiak 30-ko batzorde mistoko erabaki horrek benetan ahalbidetzen gaitu momentu honetan antizikliko egera hortan defizit ikuspuntutik mantentzea dauzkagun zerbitzu sozialak eta horrek kontuetan orain dela hilabete bat aurkezpena egin genuen arabera hor hazkunde badago gizarte politikan adibidez eta horrek kontua ere 7% hasten da. Beraz, momentuz etxera nabarmena da, baina daukagun gaitasunakin eta zorpetzeari joko dugu benetan mantentzeko egoera. Diario Vascotik eskatzen que expliques cuáles son las modificaciones en relación a dos pagadores. En principio esas modificaciones iban en el decreto foral norma 11 del 2020 que se aprobó en diciembre del año pasado por parte de las Juntas Generales y unas semanas antes en el Consejo de Diputados. La decisión que se adoptó en los 3 territorios históricos de manera coordinada es aumentar el límite inferior de 12.000 a 14.000 euros, en principio, y entre 14.000 y 20.000 euros, aquellos que estuviesen 2 pagadores o más, en tanto en cuanto el segundo y ulteriores no superasen los 2.000 euros, no estarían obligados a tributar, ¿vale? Ese es un poco el cambio que se ha producido respecto a esa medida. Sí destacar que esa medida afecta, lógicamente, a los que están en una posición mucho más débil, son más o menos, que recordar, más de 12.000 contribuyentes en Guipúzcoa y un 66% son mujeres. Por lo tanto, yo creo que es una medida dirigida a aquellos aquel colectivo, un colectivo por lo menos, que más está sufriendo como consecuencia de la pandemia y también, desde el punto de vista de género, también tiene una sensibilidad importante ese aspecto. Beste galderik ez baldin badu, eskerrik asko denoi eta beste arte. Ondo segi.